Gaurko lantegian, argazkilaritzan erabilioi diren iragazki batzuk nola egiten diren ikasiko dugu. Lehenago, osagai honi buruz hitz egin behar dugu. Bere izena, iragazki toki unibertsala da. Objektibo guztietan erabil daiteke eta era guztietako iragazkiak onartzen ditu. Horixe da, hain zuzen ere, bere ezaugarririk nagusiena. Merkea denez eta oso zaila egiteko hobe erostea. Besterik gabe has gaitezen iragazkiak egiten. Koloretako iragazkiak egiteko edozein material garden eta kartoi gogor bat besterik ez dugu behar. Kartoiarekin iragazkiaren euskarria egingo dugu. Horretarako, iragazki tokiaren neurriko bi koadrotxo moztuko ditugu. Ondoren, aukeratu dugun material gardena, bere euskarriaren neurrira moztuko dugu. Jarraian, gure iragazkia kartoien artean ipini eta dena iragazki tokian sartu baino estugu egin behar. Kolore bat baino gehiagoko materialak erabilditzakegu. Iragazki tokiaren neurriko beira zati gardena eskuratuko dugu eta alkoholaz garbituko. Ondoren, gai itxasko razkar bat beiraren ertzean zehar zabalduko dugu. Erdian gune garbi bat gordeta. Gai itxaskorra lehortzean, iragazki tokian kokatuko dugu eta ematen duen emaitza ikusiko. Edo irudi egin dezakegu, biribiltxoak, espiralak, kuadrotxoak eta abar muga bakarra gure irudimena da. Gainera, nahi badugu, beiraren ertzak urra ditzakegu eta zinta itxaskorra ezarri. Edo beira lantegitan bazterturiko beira zatiak aurkiditzakegu. Batzuk agian osolodiak izango dira iragazkitokian kokatzeko, baina eskuz edo zinta itxaskorraz lotuta gogoko dugun argazkia egiteko ez hobeto etorriko zaizkigu. Saioak eginez, argazki ikusgarriak lorditzakegu. Tres nahuek, beste asko bezala, gure irizpideen eta nahien arabera erabiltzekoak dira. Horregatik, batzuekin eta besteekin, behin eta berriro saiatzea komeni da, gure gustuko emaitzak lortzeko bidean jarri arte. Beraz, zuen esku dago. Aio.